Al balcón de la memoria, el vértigo no impide descender hacia el abismo, confrontando realidades y espejismos que se autolegitiman bajo una falsa victoria. Bueno, eguerdion, guztioi, eguerdion ona etorri zareten hoi, eta eguerdion etxetik entzuten edo errepidetik entzuten ari zareten hoi, eta eguerdion zuri ere, Ireia Kamra. Eguerdion. Gaur aurkeztu zaitut, Bai, batzutan kostatzen zaizu ni aurkeztea, baina gaur naiz gehi bat, gaur. Gaur zara gehi bat, Ireia Kamra zara. Bueno, esango dugu, Bilbi plazan gaudela, bertaratu nahi duen orok bertan izango gaituela, eta esango dugu era berean, aterpe ere badagoela, Bai, aterpea dagoela. Claro, vale. Jarri dituztela karpa batzuk eta hori guztia, bertaratu nahi duen ororentzat. Gu ere aterpean gaude. Gu ez gara guztitzen ari, horren kezka bagenuen. Badakigu gainera, Bilboko frekuentziarekin arazoak izan direla azken orduetan, konpondu dira, horiek ere bai. Bart ekaitza izan zelako Bilbon. Bai, txinistak izan ziren eta... Sekulakoak. Bai, bazen hori. Eta beno, gaur... Presoen gaia, baina musikatik, hori da jorratuko duguna, eta, besteak beste, atzerapenaren zati bat, eta pe guztiak oso gogorrentzuten direla kanpotik badakit, segatuko naiz, horiek galden gutxien entzun daituzten, kontua da, atzerapenaren zati bat izan dela, porrotx luzatu zaigulako. Porrotxku bezala da. Bai, hor dago porrotx. Hor daude. Porrotxku bezala da, eta kostatzen zaio isiltzen. Bai, kostatzen zaio eta gustatzen zaio estenatokia. Bai, gu bezala da horretan, hau da, ez da kritika bat, baizik eta gu ere horretan da. Eta hori da kontua. Eta gero atzetik, badagoeneko, soinu proba egin da eta hori guztia ditugun. Kantakatilukoak datozela. Kantakatilu proiektua, bada proiektu berezi bat, gero gainera, Pizpirri, izeneko diskoa plazaratu zuten, urte bete, diskoa plazaratu zutela, eta, proiektuko bi behintzat baditugu hitz egiteko prest gurekin, Amaiar Iragi, egunon. Egunon. Eta ez dizen Artola, egunon. Egunon. Esaten ari ginena, ez? Gaur, kantatzera zatozte laster, mentzaudetenok laster rantzungo dituzue kantuan eta hori guztia, baina proiektu honek duen berezitasuna eta duen izaera hori, ez? Pixka bat hori transmititzeko, hasi zen modu... Berezi batean. Krudel batean esatera ninduan, nik uste dut berezia bai, baina krudela ere bai. Txarrenari honera atera nahian, ez da? Bai, gaur 4 kide etorri gara, Kontakatilu Kale Kalamiren izenean, baina bagara gehiago. Bilboko Aldezarreko gazte talde feministako kideak garagu, eta momentu batean ohartu ginen asko kostatzen zitzaigula gure jarduna ekonomikoki sustengatzea, eta ibili ginen hor buelta eta buelta, ia ze gauza apur bat berezi egin algenituen boletoak eta sosketak eta olako kontuez gain, eta bururatu zitzaigun kantatzea, gitarra jotzea, kutsarekin trasteatzea asko gustatzen zitzaigunez, aukera bat izan zitekela kantatzeko elkartzea, eta hasiera batean gure asmoa zen Gabonen bueltan eta giriek Bilbo inbaditzen dutenean guen jeineko esplanadara joatea txano batekin, eta hor giriek sustengatzea Kalamiak talde feministaren jardun politikoa, baina girienak gero beti eman digunez sekulako nagia aldatu genuen apur bat formatua, eta hasi ginen ekitaldietan kantatzen, marroitxu batzuk jaten, eta gero bazkaloste batzuk ere egin ditugu Bilbon eta batez ere auzoan, hor diru trukean apur bat kartelak inprimatu alizateko, espraiak erosteko, pankartarroioak lortzeko eta olako kontuetarako, ez? Baina kantak nola sortu diren, hori da kaso, ez, bereziena proiektu honetan? Bai, kantak guk egia da denak kantatzen ditugula
Bueno, eskalde batetik dago kontakatiuk Kalekalami taldea dela gurea, eta gero alde batetik aparte Pizpirri diska bera, eta, bueno, egia dago kanta guztiak kantatzen ditugula euskeraz, euskal, bueno, folklore horreri saiatzen gara ere referentzia egiten, eta egia dago ere, bueno, kantatzen dugula beti Ametsen Piratak deitzen den kantu bat, eta kantu hori badela Pizpirri diskaren kantua. Bueno, Pizpirri diska da espetxearen bueltan sortutako diska bat, Aitak urte luzez berak egiten zituen kantu eta letrak, eta bueno, gero proiektua bera zen, Euskal Herriko talde ezberdinek musikatzea, baina geratu zen aspaldiko kontu batean, eta duela gutxi kantak aurkitu, eta zein nintzen apur bat talde ezberdinekin harremanetan jartzen, eta aspaldiko amets hori burutzea lortu genuen, eta guk kantatzen dugun kanta Ametsen Piratak kanta da, eta, bueno, Ametsen Piratak barnebiltzen ditu Aitak urte guzti hauetan egindako bertsoak. Orduan, bueno, bertso guzti horiekin kantu bat egin nuen, eta gure talde hau ere aprobetxatuz askotan kantatzen dugu kantu hori. Bueno, Aitak kartzelan, eta zu kanpoan. Bai. Karo, ez dakit bidea arintzeko modu bat baote zen musika zuretzat. Bai, guztiz. Azkenean, jaio nintzenetik Aita espetxean egonda, eta berak beti erabiltzen zuen musika nirekiko gertutasun edo lotura hori indartzeko tresna bezala. Azkenan aurkitu zuen bide hori gure harremana indartu ahal izateko, eta gaur egun ere horrela jarraitzen du, ez? Eta gainera, proiektu hau polita izan da, hasiera batean bera espetxe barruan zegoelako, eta gaur egun 3. graduan egonda, ez? Bi aldeak bizitzeko aukera izan dugu, ez? Alde batetik proiektua bera barruan egonda, eta berak ezer jakin gabe, eta beste alde batetik bera ja kanpoan egonda, eta bago entzuten, diska bera entzuten, eta polita izan da bai. Ni galdetu nahi nizun, ze askotan aipatzen da zaila dela gaur egungo belaunaldi berriei honi buruz hitz egitea, nik adibidez ez dut inoiz izan ez gertukorik espetxean, eta geroz eta gazteagoak direnak ere gutxiago, nola transmititzen da belaunaldi berriei? Nik uste dut transmisioa beharrezkoa dela gaur egungo belaunaldi berriei begira, eta nik uste dut hori ere errelatuaren bidez egiten dela. Gaur egun ohitua gaude ere, errelatuaren alde bakar bat inposatu nahi izate horretara, gehien bat estatuaren partetik, eta guk ere honekin eskatzen duguna da gure errelatuak mahai gainean jartzea, transmisio hori ere datozen belaunaldiei transmititu ahal izateko, eta gure errelatoa eta gure historia ere entzuna izan daiten, ez? Badelako ere herri honen historiaren parte, eta eta guk ezin duguna onartu da gure errelatoa mahai gainean jarri ez izatea, ez? Orduan ikuste dut hori dela transmisio horrengakoa eta errelatoaren eta ikuntzaren behar hori. Eta hortagarako badaukagu kantutegi zadola Euskal Herrian, ez da? Zenbat urte gai honi kantari, uste dut aurten ere atera dela, 40 minutuen inguruko kanturen bat, besteren bat, esan dut, ez? Irudi, behintzat lan hori egiten dela. Ez dakit, gaurko honetan zer eskaintzeko asmotan zaudeten? Zerbait oso laburra, ez oso profesionala, segurazki, entzaiatzeko gelditzea kosta egiten zaigulako askotan. Militantziak hori ere baduelako, ez da? Hori da. Eta konfiantzak ere bai, orduan, elkarrekin etengabe egoten garen, ez batzutan holan gatoz pizkat, gehiagik prestatu gabe. Eta ondo pasatzeko gogoa, guk beti izaten dugu elkartzen garenean, parte ekonomikoa hor badagoela, baina gure helburua gehiago dela feminismotik apur bat holtzak hartzea eta ondo pasatzea, gozatzea, ikasten ari garan kasartzen dugunean barre egiten agobiatu beharrean, eta gustora. Azken hori gakoa izaten da, zerbait badekigu hori gakoa izaten da. Toki hartu ezazuz, Uxue Zabaltza eta Aiza Larrazabalek lagunduta eskainiko duzuen musika, eta nahi duzuenan, abesten hasteko moduan zaudete zuekin kantakatilokoak. Mundu guztiak. Mundu guztiak aditu zen du Euskaldunaren negar
hasteko gure soinetik. Uraiziakin bere iziarren, bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jantzi direla, zazpiako oial batetik. Uraiziakin bere iziarren, bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jantzi direla, zazpiako oial batetik. Uraiziakin bere iziarren, bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jantzi direla, zazpiako oial batetik. Apa, bueno, izan bezala, ez dugu entzaiatu, gora FM-a. Eta urrengoa da Arrozako Solan. Atera letrak, abestu gurekin. Arrozako Solan, kantu zirimoran, naiz eta telebistan ez gaituzte modan. Euskararen gara, lokarri azkarra, gau ilunetako gure artizara. Zazpi errangile, zutxuta ekilez, orain eta geroa ez dikaizke berez. Zerko nebidez, musika ez diez, euskal izenta izana betiko zonidez. Zazpi errangile, zutxuta ekilez, orain eta geroa ez dikaizke berez. Zerko nebidez, musika ez diez, euskal izenta izana betiko zonidez. Kata amorreza, euskaldun baldreza, gustua galtzea ere zer dugun erreza. Kendu nahi digute, bihotz tabertute, izaki kronikoak egin nahi gaituzte. Jo dezagun bada, goraki aldaba, multinazional hoien herria ez gara. Eroita korsikar, kanata uzikantar, norbera izateko ardeza muringar. Jo dezagun bada, goraki aldaba, multinazional hoien herria ez gara. Retoita korsikar, kanata uzikantar, norbera izateko ardeza muringar. Munduko herrien ta irrati libren, bilgune gozoa dugu urtero hemen. Guarien hiloa, asmoa geroan, elkarren ezagutza daukagu gogoan. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara usteko zapalkuntzen sokak. Dantza eta irria, kantu zilarria, hau hontan zoriontsu da Euskal Herria. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara usteko zapalkuntzen sokak. Dantza eta irria, kantu zilarria, gau hontan zoriontsu da Euskal Herria. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara usteko zapalkuntzen sokak. Dantza eta irria, kantu zilarria, gau hontan zoriontsu da Euskal Herria. Eskerrik asko! Eta azkena. Orain Pizpirriko ametsen piratak kanta bestuko dugu, gure topa.
kontatzean. Nola sartu bizitza bat, bertso baten laburrean. Nola sartu bizitza bat, ordu terdiko tartean. Nola sartu bizitza bat, telefono dei batean. Nik bizitza bat sartzen dut, maite zaitut esatean. Ez da erraza suertatzen, ilunak da bizaskatzen. Ez gaituztelako batzen, norrote dute kezkatzen. Uda berriak larreak, jarriko ditu loratzen. Gu kolorez da gaitzaten, besterik ez dut eskatzen. Irririk ez den tokian, honik ez oida jasotzen. Jarrai dezagun auspotzen, nahi dena ala bihurtzen. Irriak irrien truke, batera elkar banatzen. Bertso bat bete ditut, ia urte bakoitzeko. Doinu bat hitz politeki, supostuta maitatzeko. Errima lau zure Espainek, irriño bat erditzeko. Ahotsa gozoki zure, belarrietan urtzeko. Aula nahi beste sentipen, horren txikian sartzeko. Erraietan begietan, borbor dirdirrak sortzeko. Noiz bait sortu genuena, betiko gogoratzeko. Ona heltzeko indarra, maitasuna izan bada. Ametsartean aldara, bizitakoen isla da. Bizitza bizi artean, gozatzeko ez aldaba. Gauak ez daitezen izan, hain luze eta horren ilun. Txori sarmante galari, doinu ederra hauen iztun. Txioka jozu aitari, ez dit sorta hauleun. Entzun artean batera, gaudela senti dezagun. Niretzat zer izan zaren, ta zarena azaltzeko. Hitzez gehiago kostatzen, zaidan hori askatzeko. Behar zaitudan guztia, berriz errepikatzeko. Gauak ez daltzerakoan, gustora lotaratzeko. Ametxe derrorietan, gutasuna oroitzeko. Alboan beti sentitu, zaitu dala eskertzeko. Noizbait loratu ondoren, sustraitara itzultzeko. Aita izatea zer den, horrek suposatzen duna. Dantzan dabilkit burua, aferaren zaitasuna. Izan naizen ukenaren, ta ezinaren zamastuna. Inoiz galdeko bazenik, hau da erantzungo nizuna. Zara begiak iztean, ozen entzuten dudana. Zu gauean lokartzean, gozo ez dutzen nauen.
zenit, hau da erantzungo nizuna. Zara begiak iztean, ozen entzuten dudana. Zu gauean lokartzean, goxo estutzen nauena. Ametsen hiru piraten, oiu asketa hotzena. Inoiz, galdeko bat zenik, hau da, erantzungo nizuna. Zara, begiak iztean, ozen entzuten dudana. Zu, gauean lokartzean, goxo estutzen nauena. Ametsen, hiru piraten, oiu asketa hoztena. Eskerrik asko! Denak etxera! Hori da, eta eskerrik asko zuei, eta bueno, behon daizula, beste harren, eta ikusi da sentimentua badauela. Guk aurrera segiko dugu, eta beste bat, lasai, musika gehiago ere gongo da, eta oio egin lasai, hori ere eskertzen dugu, eta bueno, guk errepaso musikala bate segiko dugu hemen, mila esker, eta segizazuela horren lase. Zuei, eskerrik asko. Baina zauria zu topatzen inunik. Benetan aldatorkit, bozarraietatik. Ala ez orten abil, neu bere atzetik. Honezkero ikasia, nago gerizpean. Itzalaria zalean eisteko destian. Aldiz uzkurtu eta guztu saiestean. Bihotza somatzen dut eguzki eskean. Berriz minau, luze dira. Berriz minau. Zelai bihurtzen denean horbera, irabaztea zer galera, nik ez dut nahi hemendik. Tire, esan dugu, kantuei errepaso emango diegula eta gogoratuko dugu hau nola sortzen den. Min hau izango zelako akaso ezagunena, disko horretatik. Bere moldaketak eta bere historio guztia izan zuelako, baina hau 1988 makrosumoriaren baitan sortutako lana da, eta bueno, hau bitxi izan zen, karo, hemen betiko gertatzen da, zure adina, eta Nien eguen jaiota. Ez, 2006an ateratzen diskoa. 3 urtetxo. Bueno, hori eta jaiota ez dagote antzekoa da. Antzerako kontuak dira. Bueno, kontua da, hau aterazenean bere garaian, 1988 plus disko hau. Bueno, egon zela, olako ariketa berezi bat Euskal Herrian, eta izan zen hainbat idazleren testuak, eta gehiena bertsolariak ziren. Hartu eta musikatu egin zituztela, eta gainera oso modu bitxian, ze etzekien nork zer musikatuko zuen berez. Testu iritsi zitzaion bati, eta, bueno, gero elkarlana bazegoen. Auzolanaren espiritu hori ere bazegoen. Bueno, hau ezagunen esan dut akaso, baina besteren batera badago, ezaguna denik, zerrenda luzea da. Ea topatzen dudan, ze hemendik presne. Niri hor, eta beti ipatzen dut,
egiten zaiten nahiko arrotza nola horrelako gauzak ez diren pasatzen belaunaldietan zehar. Bueno, kanturen batzuk, Bai, claro, nik kanta oso beran ezagutzen nuen ez, baina askotan, ni, bueno, baina Baina originala kaso ez? Ez dut. Katamaloren bertsioan. Akustikoan. Nik Katamaloren ezagutzen nuen. Claro, hori gero etorri zen. Hori ba. Besor gauza. Ez baina esan nahi nuen... Eta esaldi bat galtzen duzu bidean. Esaldi bat galtzen dugula? Bai, zati bat galdu egiten da Katamalorenean. Baina hori ez da nire kulpa, hori Katamalorena da. Baina hori, transmisioa hitz egiten ari zinelako. Bai. Eta esaten dut, ni adibidez letren friki bat naizelako eta gustatzen zaidalako letrak irakurtza eta analizatzea, baina zenbat jendek entzungo du kanta hau, eta ez du jakingo zerri buruz den, ez? Eta kanta askorekin gertatzen da hori. Baina jendeak entzungo du kanta hau eta ez dio arreta berezirik eskainiko kantari, eta berez atzean dagoen esanahia edo sekulakoa da, ez dakit. Bai, hori ez dago zalantzarik hemen bilatzen, eta sartutuk edoki behar nuen, baina ez dakit zer egin jodan, beste diskoko beste kantu bati, eta zen ezaguna egintzelako, Madrilgo postalak ez dakit ezaguna egiten zaizun. Bai, baina, pasa egutelako eskaletan. Madrilgo postalak izan zen esaterako, ez gero gozategik plazaz plaza urte askotan jo duena. Horrek ere bertxio bat baino gehiago du. Kanta asko daukate bertxio bat baino gehiago. Kasu honetan gozategik egin da biak. Bertsioak? Bere kantua bertsionatu zuen, originala era batera egintzelako, eta gero, bigarrena bestera batera etorri zelako. Baina, laster izango ditugu, urrengo gomidatuak ere. Esan da zegoen, hasiera batean etorri bertzutela Inesosinak eta Sarrik, baina, familiako ez behar baten ondorioz, Inesek ezin izan duen ez etorri, Sarri Ines gabe kasu honetan, ez zuen zeintzurik edo bertan egotea. Baina laster izango ditugu gurekin, oi hartzundik etorreko zaigun, Irukote emako bat. Bai. Eta, haiek ere musikaz beteko dute hemengo Bilbiko plaza hau. Bitartean, 1988ko niri beste kantu kutxun bat jarriko dut, eta zergatik aukeratzen dudan hau. Gaur, pankarta eramaten izango delako Francis Díez, Doktor de Soko abeslaria. Eta 1988ko diskoaren baitan, Silencio en la Sala izeneko kantu egin zuen, eta oso interesgarria eta goxoa egiten zait. Entzungo dugu. Berbera, sei hilabetean, surrealismo hutsa, realitatean, epaigelakoiko, marmarren artean, begiak itxi ditut, alako batean, barrurantza bildu naiz, gogoa zugala, susurrak ingoxokin arama, irudi bitziekin nazten da iragana, benetan zu agertzen zatzaizkit lastana, benetan zu agertzen zatzaizkit lastana, benetan zu agertzen zatzaizkit lastana. Zaldi urdin baten, zu autobertz baten, zu agure zambarik, etzetik txoaten, gero nik gau gorrian, nola naramaten, inoiz ezintu gara, ikusi esaten, gero amez gaizto bat, orobin orosu, erloju bat dolezten, orratzako doltzu, nitriku bihurtzen naiz,
zu, ta gero berriz zu, lastana berriz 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 zu. Ez daukat arantzarik, lehendu zaita zala, zure mami baten, azpian natzala. Ahots arrotz bateko hotz, silentzioen lazala, orduan ze jaso dut ezker betazala. Errazo egin diot, zuak bezala, sei hilabetxeotan goizero bezala, ta gero berriz zu, lastana berriz zu, ta gero berriz zu, lastana berriz zu, ta gero berriz zu, lastana berriz zu, ta gero berriz zu, lastana berriz zu. Ez egotearen pena, baina aurra behintzat, bialdu nahiko nizueke. Nire ibilbidean zehar hainbat izan dira, gai honen inguruan egin ditugun kantuak, eta egia da gaur egun egoera asko xamurtu dela, eta hori ospatzeko ere badela, baina batzutan kezka sortzen dit, oraindik ere guztia ez delako bukatu, eta oraindik ere badelako kartzeletan jendea, eta badelako oraindik ere bere egoera egunerokoa guztiz lasaitu eta normaldu ezaion hainbat persona eta hainbat familia, ezta. Beraz, uste dut, irakurketa positibo bat egin behar dugula zentzu batean, baina oraindik ere mantendu behar dugula tentsioa eta indarra eta laguntza eta babesa eta elkartuta jarraitu behar dugula norabide horretan. Beraz, gaurko bezalako ekitaldiak eta ekimenak oraindik ere beharrezko dira, denak etxean egon arte. Bueno, entzuloak ulertzeko hemen batzuk ikusi egin dutelako Einaute Lorrietaren mezu bat izan da hori. Einaute Lorrietak gaur ezin izan du hemen egon, baina bai, elkartasun mezu hori adierazi eta bere musika ibilbidean badakigu zenbat, egin dion erreferentzia presoen gaiari. Bai. Claro, ni enegoen pentsatzen jendean zuten ari dela eta ez ikusten. Ordan, claro, nik ulertu du, baina esan duzunean Einaute Lorrieta zen zen, vale, claro. Vale. Hori bat zegoen. Kantu askorekin gertatzen dena, ez garela konturatzen dugun aldinaren edo dugun testinguruaren arabera zerren inguruan den, ez? Esaterako, Malen kantu hau, ez? 40 minutuko drama guztia eta espetxean, ez? Familia harremanak nola sortzen diren, lehen ere Amaiurrek aipatu digu moduan, espetxeak duen zera hori guztia eta akaso ez gara konturatzen ez baldin bagara gertutik, lehen esantzuna gertutik ez dugu ezagutu, ez? Gertutik ez dugu ezagutu eta askotan letrak analizatzen ere jartzen ez bagara edo, abestien historiak ere ezaguten ez baditugu, ez? Askotan, nik beti esaten dudana, musika entzun egiten dugu, baina ez dugu arreta jartzen eta batzutan ere beharrezkoa da letrak entzutea, artistek esan nahi duten horri arreta jartzea. Eta ezakit, batzutan bai da beharrezkoa, ezakit, artistak ez dutela egiten abesti bat egiteagatik soilik, ez?
atzean mezu bat egoten dela eta hori ere garrantzitsua dela. Bai, eta horregatik diot 40 minuturen gaia, ez? Akaso 40 minutu bere horretan ez dakit lehendabiziko aldiz, hemen ez dut zen aipatu. Gero, gogoratu 40 minutu rock izango dela otsailaren 21 Durangon, sarrerak salgai daudela eta hori guztia. Promozio guztia. Bai, bide batez, kartel interesgarriarekin oso. Transmisioa hor ere ematen da. Batzuk parranda eta ez dakit zer da, ondo baina transmisioa hor ere ematen da 40 minutuko dispertsioaren gaia eta askotan aipatu delako, gaur egun dispertsiorik ez, baina 40 minuturen dramak segitzen du bizirik. Eta transmisioarena nola den, esaterako, burutik taldeak duela gutxi, 40 minutu huri ere abestu ziela. Orokorrean burutik taldekoen diska da, gai politikoez jorratutako diska bat, eta baina kasu honetan atzoko gai bera kantuan erabat aipatzen da. Eta hori da, segidan, luzatuko dizueguna, ze hemen ja, dagoeneko oihartzundik etorri zaizkigu, segidan gurekin izango ditugun irukoa, aipatuko dugu laster, gurekin izango direla Ane Badiola, Jose Leon Casabon eta Irati Odriozola. Ongi esan baldin badut, ez dira konturatu berak. Ez da bentzuten. Ez da bentzuten, orain prestatzen daude, ez da ezer pasatzen. Gero zuzenduko digutea ala baldin bada. Bitartean, burutiken atzoko gai bera kantua, entzun dezagun. Sarkada simple bat, ez den begi honez ikusi inoiz guretzat. Nola normaltasun berri horrek guri, ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzeak aiolarik ederrena. Alarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat orkanpoan, lapurtzea bat zen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestiden. Oroitzen nola itxizituzten herriak, inondik inora ez joateko asmotan, inork ez du bizi izan dutena. Bai, mendian gora haritza. Zaizkion esperoan, kaixo, bati Emeon espero azkain beste izanik, ez da sendagai. Eta zemerke izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan. Ta zegaresti den hitz bakoitza gure 40 minutu hotan. Baina lehendik lege zurruntzeko bazuten aitzakirik, nonbait usatu genuen baitasuna armaren pareko. Etzen alarma goeraren beharrik, ordura arte kiditeko naiz eta larri. Kaleak gainezka jarken izan berriz, elkar baitatzeko. Eta zeberke izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan. Gazte garesti den hitz bakoitza gure 40 minutu hotan. Jakin gutu nau gaur idazten badut, dela bada espada biharrik ez banu, aztura beso bat urutzetan gaitu. Sarkada simple bat, ez den izan inoiz horren simple guretzat.
Amnistiaren alde, zigortuen alde, guere haiekin bat zigorpean gaude, ez dugu izaterik aske gabe, haiekin askatuko bai gara gu ere. Ez dugu izaterik aske gabe, haiekin askatuko bai gara gu ere. Amnistiaren lema, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren lema, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren demak bakea du izar, eta askatasuna oinarrizko indar, herrien abian, ego eta ipar, gaur burruka duguta garaipena bihar. Herrien abian, ego eta ipar, gaur borroka duguta garaipena bihar. Amnistiaren lema, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren lema, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Zaudete ziurraiek ez dute txiko, ez ditugu guk ere horrela utziko, dena laizterretxean zutik eta tinko, egon ziur lortuko dugula betiko. Dena laizterretxean zutik eta tinko, egon ziur lortuko dugula betiko. Amnistiaren lema. Kantuen bertsioa ez hitz egiten ibili gara, eta hau ere, karo, 80ean ateratzen aurreneko aldiz, edo gerora beste hau, hemen beste distortzio bat, beste indar bat, Nik beste ez dut ezagutzen. ia berdina da, ez dago aldaketa handirik, baina distortzioa eta indarra eta gorputza eta hartzen du, Anje Duhalde. Anje Duhalde, karo, oso zaila da, ze Anje Duhalderi ahotsa oso ondo hartu zaila. Entzute baldin badituz aspaldiko kantuak eta gaur egungoak, ez dago aldaketarik ahotsaren timbrean eta... Ostras, hori zaila da, Oso zaila da, eta Anje Duhalde da bakarretako bat hola ezagutzen duguna. Ez dakit zer egingo zuen ahotsean, baina tramparen bat eukiko. Ez dakigu, ez da genetika. Edo teknika. Bai, holako gauzak ere sartzen dira. Eta bertsioak hitz egin da, lehen entzun dugu kentzazpiren bat, malen. Beste bat, orain txesan diguten ez dutela bestu behar. Aprobetxatuko dugu jartzeko. Baina, bertsioan, bale. Idoia eta Bea Surmendik abestu da, zapalduen olerkia. Entzungo dugu hau, eta laster batean gurekin oi hartzundik etorteko musikariak. Herrik uste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, gero amargosten, nire zintasun denak, binda berriz kantatzen, egun senti hau, urbi hau sentitzen. Denok ez dugu berdin kontatzen historia, zaila da ulertzea bestearen egia, baina kantatu nahi dut zapalduen olerkia, estalita duten
min guztia. Oe utxei, amaren malkoei, lapurtzen deuten denborai eskorrari. Burdin otxei, aitaren beldurrei, sufritzen du noi. Gehiago ezin dalako luzatu, bakea konponbide. Txikitatik entzuten, zer izan behar garen, indarrez inposatuz, zer maitatu behar den, baina kantatu nahi dut, zapalduen olerkia, estalita duten, zamin guztia. Lagun minei, bakardadeari, bizigabe utzitako une bakoitzari, izan zirenei, gaur garenari, izango direnei. Ez aidazu maitea, den aldatuko dela, bihar ere nirekin egongo zarela, eta ondorengoek ez dutela sekula kantu hau kantatuko, malkorik botako esan maitea, esan lastana, entzun nahi duana, esan laguna. Gehiago ezin dalako luzatu, kea, konponbidea, bizitza. Zutagar etor naiz, eta gaur bildu zarien guztixeri, zu handi bat bialtzian edotzuet talde guztixean, eta gure zon eta besarkadari beroena, preso politikoi, eta beraien zenitarteko eta laut. Eskerrik asko da hori, musua. Bueno, entzun duzue, Aitor Gorosabe lehetzela hori, eta, bueno, kantu bat lotzen baldin badugu askotan presoen gaiarekin, eta beti esaten duguna, noiz izango den azken egun hori, bakabiluna amaitu da kantua. Hau ezagutzen zenuen? Ez? Egira, karo, berriz ere, sartzen dira belaunaldi kontuak, eta dasuta garrakaso ez dela ez dure gertuko taldea. Ez bat ere ez gainera. Bueno, hau da, gabiluna amaitu da. Segidan, oi hartzondik, badatoz, 3 musikariak.
Bai, gure besarkadeik beroena ere bidaltzen ditugu hemendik guztiei, baita, akaso gaur errepidean izango da baten bat. Bai. Eta beste batzuk etortzen, hori ere esan beharra dago, gogoratu behar dugu, arratsaldeko 5:00 abiatuko dela manifestazioa, eta manifestazio honetan, zalantzan dagoenari, euria bai, baina zein beste. Nik ez dut horren gaizki ikusten, Alegia etorri. Hori da. Horren igarez gabiltza. Jarri, hemendik esango gu jarri termikoak, mesedez. Hori bai, hotza bai, baina euria... Baina euriagatik horre... Ez duen beste egiten. Ez da ez hau. Hori da. Xirimiria, Euskal Herriko xirimiria. Bai. Esan dugun moduan, oi hartzundik, hirukotea etorri zaigu. Bai, esaten gabiltza hirukotea, baina behar bada izenak eta esan marko ditugu, ezta? Noski. Hemen dauzkagu Ane Badiola Ostolaiz, Irati Odriozola Zugarra Murdi eta Joxen Leon Kazabana Amigorena. Eguerdion. Eguerdion. Begira, oi hartzunarekin eta doktore, gainera. Bueno, zue hiruok, nola hasten duzu, ekarri dugu zuen kantutegi zerrenda ikusita, guztiak ere elkartasun kantuak dira. Nondik hasten duzu zuek elkarrekin abestearen kontu guztia? Gu bakoitza bere etxean abesten eta ibili izan eta Jose Leonek aspalditik jotzen zuen gitarra. Eta gu hasi ginen Gipuzkoako kantu txapelketan parte hartzen, eta herritik ezagutzen genuen elkar, mino kantu txapelketetan pixkat elkartzen eta hasi ginen horren inguruan, eta elkarrekin abesten, eta Jose Leone gitarra jotzen, eta gero deitzen hasi zitzaizkigun Oiartzungo auzotatik. Etorriko zazte kantatzea gure auzoa... Eta nola gutxi diren. Eta antxe hasi ginen, eta 17 urte da makizkigu gutxi gora bera elkarrekin kantatzen, hoxe. Elkartetan, herriko jaietan, auzotako jaietan. Ez dugu inoiz promozionatu gure burua, minio deitzen digute tarteka leku txo batzutatik eta jutenga. Bertxilloak beti, bai. Hori ere berezia da, ez? Esan duzuna promozionatu ez, baina... Baina 17 urte. 17 urte, batetik bestera, abesten. Bai. Zekiro bilatzen duzuen normalean, abestera joaten zareten toki horietan? Guri gustatzen zaigu jendeak gurekin kantatzea. Azkenean gure kontzertu goxuenak izaten dira, jendea animatzen den kontzertu horiek. Egia da gure, sekula gure buruari jarri ez diogun helburu bat, baina nik uste hiruok badugun helburu bat dela euskal kantak ezagutaraztea, ez? Eta gero kontzertu bukaeran etortzen zaigunin norbait, kanta hauen ezagutzen, edo kanta hau aspaldi entzun gabe, edo aurrak ikusten txugunean aurkikiak, gaztetxoak ere kantazarrak abesten, horrek ere uste dut esango nuke asetzen gaitula, hiruak. Normala denez. Hasiko zarete orain kantuan, hemen zuek entzutera etorri direlako kuentera gehiago. Zein dira hasieran entzungo ditugun kantuak edo? Hasieran lehenbiziko kantatuko dugun kanta da 574, ertzainakena. Gaur gai honen bueltan kantatzea gatoz, beraz ez dira izango hemendik entzuten nahi dienantzat edo etxetik entzuten nahi dienantzat dantzarako kantak bereziki ez dira izango, mino bai kantatzeko gurekin. Orduan 574 abestiakin hasiko geha eta gero No Time for Love abestuko dugu Mikel Marquezen bertsioa, ertzainaken... Ez zenbat bertsio ditu kanta honek, ez da? Hori ari gara aipatzen, ez? Eta pentsa... Gaurko saio uste dut bertsioen saioa da, Baina kontua, presoen inguruan eta sortuako kantutegi bat izan da, bertsioekin topatzen garela. Esan duzuna transmisioa, ez? Hor ere badago. Zuek, bi hauek zerratik hautatzen dituzue, edo zerratik hasiera honekin? 574, galderai erantzuten, izenburuak beak erantzuten dio galderari, ez? Zenbat Euskal Herritar izan dien garai hontan 574 izango ziren, pentsatzen dugu kanta hau intzenean. 100 herritar izan ditugu espetxeetan, eta guaindik ere ez dia horren beste, 100 bat edo izango dira, ez dakit seguru zifra. Baina, pixkat horregatik hautatu dugu, ez? Zenbat Euskal Herritar izan dien espetxean, eta zenbat familia jukumar izan duten haiek bisitatzea, kilometro pila inez. Bai, eta bigarrena, batez ere, errepresioari erreferentzia iteko, ez? Urte asko pasatu hemen errepresioaren menpe, eta hemen bezala, kantean aipatzen den bezala mundu guztian, ez? Nola ezkutatzen dien boteretsuak botere horren atzian, eta erasotzen gaituzten maitatzearen. Nahi duzenen, abestera.
Gauza maigabe bat baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 ohe huts samina zabaltzen. Batzuen uste zordaintzen, dagokien zigorra, maite duten entzat berriz, askatasuna izea, baina hori nork ulertarazi. Etxean zai bakarrik denari, 574 taupada, gehiago gure bihotzian. Batzuen uste zordaintzen, dagokien zigorra, maite duten entzat berriz, askatasuna izea, baina hori nork ulertarazi. Etxean zai bakarrik denari, 574 taupada, gehiago gure bihotzian. Apartheid kartzelai esauspena eta isiltzea, hoien legea zutani euren gisara eukitzea, gordeak dituzu armata izpien kontrako altzairu atzean. Tagune gargasen mende gaudenok okerromen gauden, dute uzten maitatzen gauean, ezagurrik ez negarri gauean, ez zergatik ez norarik gabe, sirena garraisi bakarra gauean. Tortura sufritzen zeldatan usteltzen gutunak idazten eta bertan hil. Eutsi zioten minari baina bakardadeak irentzi, gorte justizia egin zieten matoitxukunen gisa, maiz borrokatuak iraun gogoz baina maizago hiltzea nahi. Ez dute uzten maitatzen gauean, ezagurrik ez negarri gauean, ez zergatik ez norarik gabe, sirena garraisi bakarra gauean. Iraman zituzten sakota bantzeti lorka lau axeta eta putxanti, etorri ziren Victor Jara, Bobi Sanz lagunen bila, Bostonen, Kabulen, Ramalan, Santiagon, Saharan, Belfasten edo Elgoibarren. Ta beste hainbat lekutan, hau zerrenda maigabea. Ez dute uzten maitatzen gauean, ezagurrik ez negarri gauean, ez zergatik ez norarik gauean.
bakarra gauean. Zatozte lagunei borrokan lagundu nahi duten guziak. Gerrara ohitu zintezke, baina gerra egon badago. Arrainak itxasoa behar duta herriak zu behartza etu. Gure gogoak iraun arte ez da beldurra nagusituko. Ez dute uzten maitatzen gauean, ez agurrik ez negarri gauean. Ez zergatik ez norarik gabe, sirena garraisi bakarra gauean. Sirena hotsa garraisi bakarra gauean. Sirena garraisi bakarra gauean. Sirena hotsa garraisi bakarra gauean. Jotik txalo. Eskerrik asko. Bueno, begira, ibili gara lehen, ez? Zenen bertxioan hariko ez da, Marquezena, eta bakizu non nabaritu dudan Marquezen bertxioa zela? Non? Letraren zati batean. Elgoibarren esaten duelako, eta hori Arnaldo gatik sartu zen. Hoixe. Ez, hau 2011an atera zuen, okerrazpa naiz, hiri hartan izan zen diskoan atera zuen, eta begira, nola diren gauzak. Bueno, urrengo kantuak, ez dakit, zeintzuk izango diren? Bueno, urrengo kanta Anje Dualderen espetxetik ekarri dugu. Ez dakit nahi zuten urrengoare esatia. Bai. Spoiler txiki batzuk. Bai, hola blokeka joango gara bizka, eh? Bai, eta urrena leheno inaute lorri eta entzun dugu hemen. Gaur ezin izan du etorri, baina guk ekarri dugu Kentzazpiren abesti bat hemen gaude. Izen duna. Okerrez gaude Joseba Serrina Indian hitzak dituna. Eta Uxuerekin abestu zuena, Uxelberdirekin abestu zuena diskoan. Ba, oie esebilek, dia urrena ingo ditugunak. Horrera. Ezin aipatu utzi gaurkoan espetxea eta sakabanaketa, ez? Eta pixkate... Eta gu gozatzen ari gara zuek entzuten. Bai, esan. Hori esan behar dago. Oso gustora nago. Bai, ni jari nintzen esaten, bueno, beti andoni oioki, eramaten dalde guztietara baino, begira, hauek ere hasiko dira pixka bat mugitzen akaso nahi momentik aurrera, Bueno, gu guztua. Euskal Herriak badaki, bendik aurrera. Orain arte, isiltxamarrean emodin bazarete, ben ja zabaltzen da guztia. Aztu hori. Bueno, esan duguna, ni horrengo bikantuak. Bai, bagoaz. Espetxetik. Hortze gabeko paraje mingotx, xortaka ximel diren hainbat bihotz, zurbilarriak burniarresi, haizeak dakar kantu eresi. Hau da geriza, laidatu dute euskaldun giza, gailendu zaigu bortitz paliza. Zoria urri zoargi ere, milak alegeta sasi botere, jasan beharrak zigorta bortxa, beti gainean erasotxa. Amaika bizkar, gaua heldu da, zorrotz da zipar. Arrats gogorra boina zedakar, zeldalizun ontan saminta bakar, zutaz galdezka hainbat intziri, baina alferrik hau da martiri. Naute betea, suntsigarria da minkidea. Egartzo
tinka menregeratu, luze eta astun gau madarikatu, grinazzitalek naute baki, bihar biziko naizen nork daki. Zure beharra, mingor txirota arras bakarra, etor dadila txori goiztara. Ekaitz ondoren egun sentia, oilarturikan bihotzan mestia, saminitzelak joanak dira, nagusitu da argi diztira. Berpizturikan bizigogua, bioz minurada lurrundua. Bizti maltzurren eragin latza, eri eta uskor den azken atxa, ziztrinta utsal hauen joera, alferrik dabiltz damu ezkera. Euskal iraultzak duen legea. Agur maitea, agur lastana, hainbat zorion eta pozemana, etorriko da egun berria, ez dago urrun uda berria. Opa, mi eskerrik asko. Eta hurrengoa aurkeztu dugun bezalaxe, Ken Zazpin, hemen gaude. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean, eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin, esna kantu bat abestu genion, sehaska hutsari, ta goiz batez el Puertoko kartzelan esnatu ginen, maite genituen gauzengatik. Erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Zorionez edo zorigaitzez, haunitz ekibokatu, ekarri gintuzten beserriko azken ipurdiontan, bizi
edo hiltzera. Eta bizi estularria mirariz gain bizi gara. Eta bizitza ez da guretzat egundo izango, lehentzen bezalakoa arrezkero. Maite genituen gauzengatik erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Maite genituen gauzengatik erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Ez dago preso. Txalo goti. Gurearek ere entzun daitezela, ez da. Bueno, baira kantu hauek aukeratu dituzenak unkigarriak. Bai. Hori ere esan beharra dago. Bai. Abesterakoan zuei sortzen dizue unkidura hori? Bai, segun momentua ere ez, eta testu ingurua, eta gero asoziazioak, ez, buruak itentzune lotura horiek, abestu dugu festetan, abestu dugu ekitaldi politikotan, abestu dugu testu inguru diferentetan, abestu dugu hiletetan. Abestu dugu, ez, bueno, orduan, segun ze testu ingurutan zauden, eta ze asoziazio egiten dizun buruak ere, letra batzuk, eta bueno, euskal musika ez dakit klimagatik edo den, baina bada bereziki ez, Bueno, denetik dugu, Bai, denetik dugu, repertori gehiago, Guk abesten txugunak egia esan ez dira, gitarra bat eta bi ahotxek ez dute ematen dantzarako aukera handigilik ere. Ez pixkat baina emozionatzeko aukera gehiago ere ematen du horrek. Hori bai. Eta segun ere zunola zauden, ez? Bai, egunak ere asko egiten du, ez? Bai, hoxe bai. Eta parean duzunean bat eta ikuste duzunean unkitzen ari dela, zuei ere ez tarrian korapiloa egingo zaizuen, noiz? Bai, eta adibidez, ez, jendeak eskatzen dizkigunean motibo bereziengatik abestiak, eta abesti hauek badia orokorrian motibo bereziengatik eskatzen dizkigutenak. Eta ikusten zunean jende hori unkitu iten dela, eta zu ere unkitu iten za abesten naiz dela, abesten jarraitu bertzu, nola edoala, alden bezala, bai. Bino, bai, iristen zaizkigun abestiak dira, eta gaina guk ere mezuekin bat iten dugunez, are gehiago, ez. Hori da, bai, ze hori garrantzitsua, mezuarekin bat egitea, abesteko, hori zagotan esaten dugun, hori, nabaria da. Bueno, urrengo bi kantuak. Urrengo kantua bai dela bereziki unkigarria eta gogorra, tortura zitza egiten dulako. Gurutze Jantziri egindako kanta da, Anje Dualdek hain polit kantatzen duna. Guk Anje Dualden bi kanta ekarri ditugu, uste dugu bilek ekartzia justifikatua dola oso, eta kanta hu bereziki ekarri nahi genuen. Hiliak lazten ditulako abestiak, baina batez ere bizitu zunak Gurutze Jantzik eta bizitu dutenak Euskal Herritar askok, ez da, eta aitortza bi ere nahi genuen gaur kontan. Errelatuaren parte garrantzitsu bat ere badalako, ez da. Bai, eta hurrengoa Itzala, Ane, Benitona. Bai, Itzala irutzen zaigu kanta bikaina. Letra mundiala da, eta da, bueno, bizitu dugun beste fase bat, ez? Dena